Argatik, bizi modu mozorrotu bat asmatu nuen Grazibelekin hitz egiteko eta jokatzeko orduan. Aski argi adierazten du bizi modu hori, ni garai hartan gehien arduratzen ninduenaren antolamenduak. Izurriteari buruz udaberri oroz pizten ziren alarmena itxakiak baliatuz, oinak eta bernak, ipurmasailak, bularrak eta abarrak, garbitzen hasi nintzaion Grazibeli. Fraide doktrinoak neskari aitortza garain zerbait ateratzez gerotan, nire ardura izurriaren arriskuari egotzi esaion. Haien zuria zigurtzeko dizut lepondoa, baina atxotik daukasun bularpeko gubeldu hori. Zerbait bitxia nabaritu orduko, adieraz egin berdia zu Grazibel. Ez nuen arazorik nahi, osabak eskatu baten arretari egotzi behar zitzaion ilobarekiko jarrera hartatsua. Grazibelek fraide doktrinoari zuritu egingo zion atakara ino, iristen ari nintzela ohartuta, eskua ilobaren pubisetik erretiratzera egin nuen. Grazibel arranguratu egin zitzaidan, ordea, eta nire esku gaina are indartsuagoa sakatu zuen. Baina, otxo, nireak ez zion kontra egin neskaren bi eskuen presioari, pubiseko ezetasun zaboitzuan bero. Otxo, mesedez, aurre banintz bezala hartzen nauzu. Bular tenteak tenteagotzen zizkion txaramela askatu nion libre gelditzen zitzaidan eskuaz. Konketatik berriro belakia hartu, eta bular zuri gorri lotxagabetu berriak zautzen hasi nintzaion zaboiaren aparraz. Neskaren bi eskuek pubisean jarraitzen zuten. Grazibel, kontada zuzere egin duzun egonetan, arindu nahi izan nuen trantzea.